Gabon, ongietorriak ez gaude konforme, saio berri ontara, gaurkoan Landetxatik datorkigun Zarata taldearekin solasean arituko gera, baina aurretik haien kontzertu kitzikagarri hau eskainiko digute, zuekin Zarata. Gu beinola asiak asmo honez alai, egin ditugu lortu lagunaina etxai, isilik egoteko nola ezkaren gai, Zarata egiten dugu borrokan ere bai, entzun nahi ez baduzu isota izorrai, entzun nahi ez baduzu isota izorrai. Hala da, eurra igo. Basurdearen dantza, basurdearen dantza, basurdearen dantza, basurdearen dantza. Sartu da hasi bultzaka! Nintzen urrutian, amaierari gabeko gertaterdian. Galdu nuen ama, galdu nuen alaba, inoik ez ordea, itxaropena. Gaualda! Zuen ongietorria! Gaualda! Zuen demokrazia! Zabalitzagun, bihotza eta kolore guztia! Txalupara igo nintzen, jakin gabe, gilerian! Pentsatuz lekua, eukiko nuela, zu herrian, zu artean! Gaualda! Zuen ongietorria! Gaualda! Zuen demokrazia! Zabalitzagun, bihotza eta kolore guztia! Nazetuztegu auzoetan, nazetuztegu kaleetan, euskaltegi, eskola, edota, plazetan! Gaualda! Zuen ongietorria! Gaualda! Zuen demokrazia! Zabalitzagun, bihotza eta kolore guztia!
jasaten, gure iritzia beldurrez ematen, talare hemen gaude, hasiera bizkarra ematen, plastiko beltzak baitare altxatzen, txisturen bat ere jaso genuen, talare hemen gaude, geroz eta jende gehiago gara, arroga dartutako erabakiak, zuen gorrotoa zuen hilobia da, gogoz ospatuko ditugu jaiak, emakumearen berdintasuna, lortza da gure helburu bakarra, ozen abestuko dugu kanta, emakumeak alardean, egon dira goztuan likatzen, nahi ezan dutena egiten, eta bide luzea egin arren, gauzak aldatzeko premian gaude, berdin dio zakila da lua, eta borra txibia deskopeta, okeratzea da politena, ez etorri hori ukatzera. Jende gehiago gara, arroga dartutako erabakiak, zuen gorrotoa zuen hilobia da, gogoz ospatuko ditugu jaiak, emakumearen berdintasuna, lortza da gure helburu bakarra, ozen abestuko dugu kanta, emakumeak alardeak, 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 emakumeak alardeak. Ilunak azalak, begi argi zabalak, voz esta esperantza doaz, mugarantza. Zuriko argi urdinak, oinez pasa ezinak, uretan odola, borborkada gola. Bidaso ibaian akabatzen dituzte destrukzioan, destrukzioan. Bidaso ibaian akabatzen dituzte destrukzioan, destrukzioan. Bidaso ibaian akabatzen dituzte destrukzioan, destrukzioan. Bidaso ibaian akabatzen dituzte destrukzioan, destrukzioan, ja, ja. Aberatzen medio, gure nestrosoa, mantentzeko beraien ezien osoa. Egarriak ito, badoaz aurrera, diruaren korronteak dara mazorpera. Bidaso ibaian, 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 Bidaso ibaian akabatzen dituzte destrukzioan, destrukzioan. Bidaso ibaian akabatzen dituzte destrukzioan, destrukzioan. Bidaso ibaian akabatzen dituzte destrukzioan, destrukzioan. Bidaso ibaian akabatzen dituzte destrukzioan, destrukzioan.
dituzte Destrukzioa, destrukzioa Bidaso ibaian akabatzen dituzte Destrukzioa, destrukzioa Bidaso ibaian akabatzen dituzte Destrukzioa, destrukzioa, ja, ja sin saber a dónde ir. Otro día de bajón, todo el día sin dormir. Ansioso vas a andar buscando el siguiente bar. Al baño tendrás que ir a comprar para consumir. Elurra barra barra, Sonurari banaga, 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 ja. Conocerás vendiendo polvos mágicos. Ante eso y ya verás otro puto esquizofrénico. Tus colegas ya no están, solo piensas en privar. El cuerpo pide rock and roll, más falopa, por favor. El urrama ramara, Sonurari banaga, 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 ja. Salata,
Ongietorriak, ez gaude konforme saio berri hontara, eta gaurkoan bertatik, ingurutik talde bat etorri zaigu, Zarata, izeneko taldea, ongietorriak. Mi esker hotel. Eta, ingurutik esan dut, baina nondik zehazki, Irundik edo Landetxatik? Landetxarrak eago, bai. Landetxa herria, auzoa, provintzia, hiriburua. Kontinentia. Ba. República Independiente. Frontoia eta Eliza badu, ezta? Hoi da. Vale, orduan eta taberna, hori da. Orduan alda, herria izan. Bueno, esai da zuek nortzu zarete, zer jotzen duzue, aurkeztu zuen burua? Bale, gu Zarata gea, zuk esan duzun bezala Landetxako taldia, eta hemen atzian abeslariak agu, Peña, gero gure bertsolaria, Igauri, gitarrak Altuna eta Biok, Ander, baxu jolea Joseba, Silbo, eta bateria jolea Oian. Xegea. Eta Zarata taldeak baditu urte batzuk? Badu ibilbide bat? Bakagu gure ibilbide txikia, egon dugea joan etorrian, utzi, bueltatu, taldekidez ere aldatu dugu, desente. Bai, ibilbide asko ditu. Asko. Joan etorri asko. Bai, joan etorriak, Hasi zineten Landetxako auzoko bestetan jotzen edo? Hori da, kolsa nahiekin, Pedra Lakara eta Purtun zurekin ibilitakoakin, eta Zanpatu, Kakazarra eta Bipuzker, hainbat estornu nuklear, hainbat talde. Zenbat mitiko, Erreferente hutsak denontzat, nik uste bai. Eta, gero gauza bat beste zirela medio, taldia ustearak itzuten, eta beste fitxaje hauekin egin eta aurrea. Bai, bi gitarristekin, hasieran gitarra bakarra zineten? Hori da. Bai, hasieran omen ziren bajua, gitarra, abeslaria eta bateria, hori da, eta bateria. Beste gitarra sartu genuen. Eta gero bateria guztia, usteakoan, beste bateria eta gehitu genuen gitarra. Ez dakigu honeako edo txarreako, baina eta azkeneko aldaketa bajua. Eta gero, eta beste batuketa, bertsolaria, gure laguna, da hori kontzertutan, eta bai saiotan, eta beste taldekidia. Etxean lotuta letrak prestatzen egunero, utzi du gaur irtetzen ginen. Sarreon handia. Bai, hori da. Bai. Letrak egiten dizkizue, bertsolariak? Saiatzen naiz, hori behin sorta batein, oneri... Gu inspirazio hori gabe gaudenian, o alper gaudenian, o lo que sea, Gauri, torri lokalera, ensaio lokalera, eta lagundu pixa. Ez oso letrista honak egia zen. Eta zure hitzak onartzen dituzte? Edo... Zer remedio, oberik ez dute, orduan onartu beharko, bai, hori. Sorta batetik eta bestetik zehose hartu, eta... Bai, hori, gero zehose gota, eta igual ez duela enkajatzen zerbaitekin, moztu, luzatu, ez dakitze, eta, nola gutxi gora bera esan beharrekoa denok berdinak agun, hortik ganatezen dugu. Eta, hasi zineten, hasiera batean bakarrik beste taldeen kantuak egiten zenituzten, baina, nola zen hori bat zenuten, nolako repertorio ordu terdikoa edo ez dakitzen bat? Bai, guk beti bertsoekin hasi ginuken, da pixkate Landetxako jaite hortan, eta, hasieratik ritmo errexak eta musika eta letra ere nahiko errexekin, abesti batzuk atera genituen, Zarata lehenbizikoa, eta gero hortikan aurrera, beste batzuk, Baxurde, olako... Zarataren kantua ikusi du Zanpaturen ikutxu... Bai, hoi duk, bai. Zanpatu bi, diru. Bai, olako, aritza eta kolsa eta gaizkan laguntzaz, olako abestiak ateatzen genituen, eta, ondo, gustora, gero ja gure abesti 8 batzi eukiko ditugu. Eta, adibidez, bertxeo gutxigo sartu, eta gure abesti gehiago sartzea duk helburutako bat. Bai, gaur eman duzen kontzertuan adibidez, egin duzue Basurdearen dantzaren laburpen bat, ezta? Bai, luzegia, gure ustez luzegia zen, eta egia duke jendeak nahitzula pixat moztu, eta sartu eta zibultzaka. Eta hemengo ekipoare zaindu biharra ziok, eta Basurdean dantzakin asizkero, akabo.
Bai, entzun duzuen bezala, bueno, sartzea entzun duzue, saio hontan, baino Landetxako kontzertu mitiko hortan, ustut 5 minutuko bertsioa zela, extended version, Eta behin baino gehiagotan jo genuna gainera. Mikroari, mesedez, hobeto entzungo da. 5 minutuko abestia, eta gainera ez dakit bizpairu aldiz jo genitun, 15 minutuko abestia. Bai, nola da? Sartu. Ta hasi bultzaka! Hori da. Bueno, giroa sortzen duen abestia. Eta gero, beranduago, Samartzeletan, Irungo bestetan jo duzu ere pare bat aldiz, ez? Bai, pare bat aldiz. Vestido de qué íbamos, kantinera farlopera, de qué íbamos. Bai, egia, azkenekoa hori, bai. Bai, lehenengo urtean urduri eta guzti, pixko gure jendearen aurrean jotzeko eta nahiko urduri. Neomak ekin izan zen? Hori bigarrena. Bai, bigarren aldia, kantineraz jantzita. Bai, biak nahazten ditut ordu. Bai, liga jarrita eta nahiko dotore. Bai, irten ginen. Egia, dotore zinetera. Elegante, bai. Eta perla batzu bota genituen, ez? Bai. Irun antifasistaren alde, eta ITV fasisten kontra, eta holakoak, eta ja orain ez digutu guzten. ITV ez dakinentzako da, de Irun de toda la vida. Irungoa betidanik, holako jende konservadorea. Bai. Modu batez esategatik. Bai, elegantzea. Bai. Eta, hostia, kontzertu hortan Neomak baino publiko gehiago zenuten, nondik ateratzen dituzue jarraitzaile guzti horiek? Galdera, etorri ziren auzoko jente guztia, inguruko herritako gure ezagunak eta hola. Eta hostia, guretzako izan zen, ostion sorpresa olako erantzuna eukitziaz. Eta gero gu egia esan, kontzertua bukatu genunia, junginan txosnetara, ez toloto, eta ikuste genuen plaza pixkat ustutzen ari zen bezala, eta zakit, ez dakagu esplikaziorik. Argi dago jendia bakila musika hona apreziatzen, eta ikuste urrutitik jende asko etorriko zala gu ikustea. Baita ere, kontuan hartuta aurreko, herri bazkarian aurreko eguna zala, jende askori desiente komplikatu zitzaion, printzipioz hori, atera ez, eta azkenean, animatu zan pixkat giroa. Aurrengunan herri bazkaria zen? Oia. Areta komplikatu gainera. Claro. Ba, guk ez geha, askotan esaten dugu, ez gehala oso onak jotzen eta baina oso ondo pasatzen dugu. Giroa sortzen bai, Giroa sortzen bai. Orduan jendeak ere hori eskertzen du, ez? Jendea disfrutatzen duenean, pixkat kontagiasoa izaten du, normalean. Bai, gaur egun jendeak ez du musika entzuten, jendea fijatzen da, no? Bideoklipa, no seke eta musika ez da, hori belarritatik sartzen da begitik. Orduan, bueno, nahiz eta musikalki ez oso trebeak izan, pixat, espektakulo pixat eman, eta giro ona sortu, eta fuera. Eta bazen garai bat, manifestara joteko autobusetan, Landetxan gelitzen zenean autobusa, erraten zutela Landetxako 5 egunak igotzen zirela hor, eta kasu honetan, kontzertu hortan, ala izan zenez, Landetxako 5 egunak etorri ziren. Bai. Hor bat ditu lagun batzuk, inkondicionables, beti etortzen dire, Euskal Herritik kanpo ere kontzerturen bat eduki dugu, eta han ere ikusi ditugu aurpegi ezagunak, osea, eskertzekoa eta beraien gatik. Bestela, zarata ez litzake zer izango. Ez dute lanik egingo, igual, urtean jokuteko bintzat. Bai, itzen di, langilea. Euskal Herritik kanpo egon zarete? Bai, Oloten. Olot, Katalunian. La Garrotxa, Girona, no? Bai. Ayerben, Riclos de Mayos, o como es? Mayos de Riclos. Eta horreak junginan, eta hemendikan Irundikan jende desente juntzen. Osea, herri txiki bati zen, horri tentzela piraguismo txapelketa moduko bat, eta gero kontzertua zeuden, eta, horko erdila minio gehiago irundarra ziren. Hangoak gutxi. Gaur egun oindikan herri hortan hitzeitera. Piskat, egun hortaz. Kontzertu da ezakit egunaz. Gu noiz bueltatuko zain daudela, uste. Bai, egun gogoangarria izan zen hor, Ayerben. Bai. Urrengorako autobusa antolatu behar duzu. Los 500 de Landetxa, Bai, hori da. 10 autobus orduan. Landetxatik zuzenean. Beno, eta zuen kontzertua ikusi dugu, oraintxe bertan, eta zuek normalean zer izkentzen duzu zuen kontzertuetan? Ba, ikusi dena, baina, alaiago, pixkat
Bai, publikoa delarik eta eta ez hemen gela txiki batean. Bai, eta bueno, bakizu ze hartzen dugun kontzertu horretik eta hori bai, pues, horrek ere laguntzen du pixka lotxak entzea eta... Kolakau? Bai. Gaietekin? Ba. Taura. Taura, hori da. Eta, beno, baduzue, zein da zuena asmoa, orain etorkizun hurbilari begira edo? Guain, bagenitun bai grabaketa hau, eta gero andoainen beste, pare bat abesti grabatzeko aukera eta gero, lehenik eta behin, peña kutziko du, ja azkenian urte. Venga, txalo bat peñari, hemen, haupa peña! Nazkatu da dirua kontatzea. Berak azaltzea. Ez, pues azkenean ja urte asko dire, gauza asko buruan, eta pixkat motxilari zama kendu behar diot, eta pues orain momentuan behintzat zarata utzi behar dut. Momentuz, gero bakizue zarata jun itzulia da, hasieran esan dugun bezala, osea que batek daki. Gero panderetero izango zara zaratan, etorkizunean? Agian lehenengo izango naiz. Landizako hietako bat. Zerbezak igotzen eta. Bueno, multidisciplinarra zara zu, ezta? Bai. Bai, ikusi zaituko joariekin, joari kaina ematen, eta adibidez, gauzetako bat. Bai, herri kiloretan, era. Herri kilola, joariak, kickboxing, familia, taberna, lana, bizi. Gauza gehiagi. Orduan. Egin behar da, orduan, gauza asko egin, zarata gutxi. Baita, emar dugu taldian, pues, berrestrukturaketa, ez dakit nola esaten den, ondo esan dudan, ez? Orduan bilatu behar dugu abeslari berri bat, o gitarra bat... Berregituraketa. Berregituraketa, hoi da. Lan eskaintza martxan dago nahi dunantzako, aprobetxatzen hemen. Jo que sé, casting, audiciones, o esto que se lleva hoy en día, ¿no? Horreitek lan hautzi nahi badu paruan sartzeko, Ez dakagu puta ideikan, nola bilatu, bine, bueno. Hemen dauden tokia minio diru gehiago hasiko dute seguro, orduan nahi dunak animatzia eta casting egingo jogu. Eta kastina, zertako behar da, dantzari, trikitilari... Pertsona multidisciplinar bat. Abeslari edo gitarrista, stripper bezala nahi badu, pues baitare, aurrea. Gainera baduzue... Kantinera jantzi proiektuari. Eta jaionen kamionian jo genuen egunieko baitare tanga berde hoi, tiranteekin, como Borat. Soberan dauzke baitakoa. Bakau. Hori ere hona izan joen. Ostia, puntxu bero bat, gainera. Gainera gure lagun Pajarine grabatu zuen. Eta hor... Han ere ondo pasa gero. Hor YouTubeen da, bideo hori. Ederki pasa gero. Denak Boratez jantzitak, eta... Guretzat egun berezia, herrian bertan muskutik lakaxitara, kamioi baten gainean jotzia, eta jendean, Irun zentroko jendearen aurpegia joen ikustekoa. Herriko atxoek ez dute aztu gainika egun ura. Bai. Guretzako baitare, ahazte zina, zatik, inoiz ez genuen imaginatuko golak aukera bat eukitzia, beti jaion. Eta eskatu zigutenean, esan zigutenean hor jotzeko, dando saltos de alegría, bai. Hemendik pasada ere jaionen jo zuen beste talde bat. Eta Boraten jantziaz gain, nolako esperientzia da hor denbora guztian hor mugitzen egotea edo horreka mantentzeko edo kamioaren gainean. Lanak ez, ati ni pare bat alditan semaforoan frenazo de repente eta jode, gitarra toma por culo, ampliak gurpila ditula, no le puse calzos ni nada, eta hasi zen bueltaka, Okerrena igual aldapetan, batez ere, azteko momentuan, hor Moskutik gora, eta gero San Miguelen sartzean baita ere, baina, Aldapan gora, hoi da. Generadori hankeakin bastante mareatuta, baina, gure kontzertuak edeixente hori. Bai, kamioia izan zen. Gustoko tokian aldaparik ez. Hoi duk. Ona. Orduan, kamioia egin duzuenez, itxasuntzi egin barko duzu, ez? Egin marko duzu hori txinguiko badia edo... Bai, bidali dugu lagun bat, itxasora.
Bueno, behintzat Bidasoa ibaiako abestiakin hasi gara ja... Bidasoa ibaia, ere? La isla de los faisanes, tu. Osea, que han zerbait igual antolatu daiteke. Concierto despedida. Faisaien isla... Hor, Behobiako jaitan edo... Bai, invasio bat prestatu edo. Frantxesena da, Hartuko kruzeroa eta emango ditugu behar duten guziak beste aldera eta... Invasio bikingoa, hor dena bikingo jantzita. Langileak eskatu dituzu, berregiturak eta duzue, orain Mercedesen gertatzen ari den bezala edo. Ze kanpoko kapitala sartzen ari da zuen taldean edo. Bai, asko. Gehiegi. Baina, ari dute itzen toki askotatik, jekiak, patrozinadoriak, eta egia esan, dirua kontatzen egia, baina barra. Ongi, badakizue, Zarata taldean sartu nahi baduzue, dirua barra eskentzen dute, kontzertuko goangarriak, bidaiak, ze gehiago nahi duzue. Hor duzue, haiekin kontaktuan jarri. Nola jarriko dira kontaktuan? Hor, Instagramen. Nik eramate ditut, sare soziala, minio zaka puta idaikane. Minio, Zarata punk, Instagramen idatzi eta... Bai, abeslaria o gitarrista baldin bazate, aurrea, seguro ongitorriak izango zatela. Eta, amaitzeko, ze kantu eskaini dizkiguzue gaur saio hontan? Hasia Basurre dantzakin, gure abesti kutxuna. Hit. Gero Ongietorria, pixka errefuxiatuei zuzendua. Gero berdintasuna duk hemen, Irunen eta Hondarribin bakizue festetan dekagun kriston problemako handikan, alarde misto inguruan, emakumeak bai, emakumeak ez, orduan gure iritzea ematen dugu, emakumearen aldeko agatuk, dudei gabe. Ta horri buruz. Ta gero, Bidasoa ibaian, pixkat hemen gure muga fiktiziontan gertatzen dena, jendea bere familiaren bila jo nahi duela eta ez dietela usten, eta holako gauzak. Eta gero... Elurra, marra. Elurra, pixkat, parranderoa geralako, eta azkenik... Azkenekoa zarata, zanpatu. Zarata, zanpatu. Hori duk. Mi esker, honat etortzegatik, eta urren arte. Eskerrik asko. Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte, ez gaude konforme, Gazte, ez gaude konforme.